Josean de la Hoz, Uranga, Arratsaldeon, eta eskerrik asko. Zuri. Zu zinen. Ja, ja, baina... Orduko jendea badaki, badakiten. Orduko jendeak bai, baina gerora askotan ikusi ditugu irudiak eta eta hori, eta gerora irudiak ikusi dituztene, badakite, bata Iribar, bai, besteak Kortabarria, bai, baina... Ez que horiek nien baino importante osan zian, futbol taldetan da. Ja, torregatik zu... Torregatik, ni beti... Zure oinekin geratu ginen. Claro, ni beti izkutu, ni bilizan naiz da. Ja. Uranga, hau alda? Bai, hau da, bai. Hau nire arrebak egin zuen, Getarian, eta geho Getaritik ekarri noen idon ostira, egun hartan, bai. Eta hau da, Atotxan gaur, 2017 urte, ateratzen eta erakutsi zen ikurrina. Bai. Ja? Nola izan zen kontua? Zer burutazioa zure izan zen? Bai, nerea eta beste lagun batzuenak, baina oso jende gutxi zakian orduan nago ingo ginula. Eta bai, nahiko iztilu esan zian, porque ni Donostiaren atorrela kontrol bat eukin nuan Ondarretako sarreran, eta gainez polizia gehatu dintzen, orduan polizia nazionala zian. Eta egia esateko, nahiko izkutatuta naukan ikurri naut, ez zuten aurkitu. Ez zuten... Ez zuten aurkitu. Behitu zuen, kotxe guztia. Ah, bai, bai. Nontzen eukan? Ja gaur kontaliteke, ez? Bai, gaur, ja nahi dutzen delitua, ja preskibitua da bola, ez? Pentsatzen, zuzara abokatua? Lege kontuta, zudak izu nik baino gehiago, baina. Bai, bai. Hor, nik nakan orduan kotxe bat, Fiat Espor bat esaten dena, eta atzeko erruberan zakan, zulo bat bezala. Eta han sartu nuan soka txiki batekin, eta, karo, hona ez zuten ikusi. Ura ez zuten miatu, eta ez zuten ikusi. Bestela hau etzen gertatuko bestela. Bestela hau etzen pasako, eh? Pasako. Ja, nola iren gauzak, eh? Gaur, 2017 urte, ikurrina erakustea... Bai, hor duen debekatu ez egoen. Hori da. Badakizute zentzan gure fraga lagun horren zezantzuan, eh? La ikurrina zerlegarizara por encima de kadaber, rosate zuen, no? Ja. Ja, lo que pasa es que jendearen bultzagatik eta... Beste jendien nahi agati, azkenian legalizatu zen ikurri eura. Baina, zuek burutazioa izan, zuk ze horrek burutazioa izan, arrebari eskatu zen nion egiteko. Zen egiten nolakoa zen ikurri eta hori ze? Jakingo ez dugu. Ja, ja, ja. Ikurri nolakoa den ez dakigu. Ja, ja, ez dakit, ba. Nik ara jartan manitun, ja, 2006 urte, eta, bueno, ikurri gure bandera zen, ez? Bai, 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 baina kolorekin eta beti sortzen zen, aizu nola zen, ez dakit, zuek oso garri zen dukaten. Ja, arrebak egin zuen, arrebak josi egin zuen. Bai, horuan Getarian jostutzen ebiltzen zen, zebatien ebiltzen zen, dar egin zuen. Ja. Eta Iribarrek eta Kortabarriek, atzuten inolago problemari jarri? Bueno, ni Kortabarriekin lehen otik hitz egin nuan. Azte hartan, azte aurretik, egunero hitz egitegin nuen, eta gainan ere launa hundia da, eta orduan ehala zen. Eta orduan etzan konbeni jende asko jakitea hau gertatuko zani, porque ez dela etzan igual pasako. Osea, pixka tizkutuan, klandestinda dian erabilie bihar ginen. Eta orduan, ni Kortabarriekin azte guztian zeharritze ginen, ze egin behar ginen. Lo que pasa es que Bilbaotarrak etzakien. Bilbaotarrak etzakiten nahi egezer. Da, hiek orduan, etorri zirenean, kanpoa sartzezea gutxi gura bera partido jolaztu horretik, pare bat ordu lehenotik horrela. Eta hiek etorri ziren, bi ordu lehenotik, eta orduan Kortabarri eta Bilo jun ginen behen zehara, behen gelara, eta handezan ginen, bueno, Iribarreri. Uri ginula, iteko intenzioa, eta berbeak adosa desten, da ez desen, da ordon behak esan zuten, itzengo zutela beste jokaleiakin, eta erantzunea bango zutela. Eta handik ordo lorde matean 10 minutu erantzunea bango zuten, que baiet. Kedanak adosa bestela ikurri jatetzeko. Poz hartuko zenuen, ez? Bai, porque haiek ez amaldima zuten ez, ze gertatuko zen. Ez zen festa. Claro, guk bai, taiek ez. Ja, ja. Iribarren testigantza badaukagu, oso kerezpan dago gainera, Iribarrek ez zuen ikurriña eskuetan izan, ordura arte. Abai. Ordura arte ikurriña bat eskutan ez nuen, eki. Ikusi, bai, baina euki ez. Ja, beraz lehen da biziko zera zuen? Bueno, ba nik euk egin, horren meinon lehen otik ginoen, eskutan ikorri. Zuk bai, eta zuk eta Kortabarriak kontatu diguzun ezela, aste bete lehenagota. Bai, gu lehen otik ja programatua ginen, bai. Kortabarriaren testigantza. Aste bete lehenago, zera, hartu genuen erabaki hori,
Claro, erabaki hartu zen, jente gutxia, gutxi zegoen, zera, tartean, ez? Garai hartan gauzak ez ziren bate erresak eta diskreziora izan behar zuen, ez? Ja, eta gero momentuan nola izan zen? Momentuan hona totxan, bertan barruan. Bai, atea zinetenean eta... Bueno, ez, nik orduan ni ez nengoen konbokatua, osea, Realen jolazten nuen, ni ez nengoen konbokatua, eta orduan nik esan joan Iriarte, orduan batak izuela esaten zen, agua milagrosa, baten bat lesionatzen baldin bazen, agua milagrosa teatze zuten, ura eman da, ja, sendatu egiten zen zituen. Eta poltz txiki bat zen, da poltz txiki hartan, egun hartan etzan, urera man, baizik ikurriña izkutatu da. Eta orduan ni jarri nintzen gradan, bueno, lehenbiziko zean filan, eta abeka atera ziren nian, ba, nik salto egin nuan, handi gatea nuan ikurriña, eta Iribarda Kortaberri eman nion, ba, eskutan, ateratzeko. Karo, ni ja kanpoan egoen, dezin nuan, ja buelta egin. Ba, behak egin juen nintzen kanpoan dira. Ta, zer sentitu zen duten? Ba, bueno, nahi iruditzen zait, ba, une garrantzitzu esan txala, eta emozio handi ja, batez ere jendia ikusi eta zen nola reazionatu zuan, ba, jendeak, osea, egia da, denak, zaude zela poz, dena txaloka, batez ere adineko jendea negarrez, emozio handiakin, karo, horrelako gertaera batetzen ezan behin. Eta bai, emozio handia. Atxonaren historiak esango dugu. Gaztere batek, ez izango dut, tira ari dira hauek, ez? Bai. Garai bateko historiekin. Karo, guan legalizatu dago eta nahi duitzen nuan danak, bueno, nik ikusten dut nien nuan ikurriña tobaila bezala ondartza eramaten dela, askotan pena hartzen dut, ez dut, bueno, da, ez dakit. Horrega, edo, nahi duitzen gira simbolo bat, ez? Simbolo bat, eta gainez Euskal Herrien simbolo bat, bueno, gure nortasunen simbolo bat. Eta hori tobaila bezala eramatea, ba, ondarreta eta euskian jartzea, eta niri egia min pixkate egiten. Bai. Eta pañelo bezala, eta... Ba, bueno, pañelo bezala segun ze festa da, bai. Ja, Nire duzen garrantzi gehiu eman biharko ginukela... Hau zuzara, ez? Bai. Jesus, hau noizko da. Hau noizko da, aspalitxokoa, eh? Bai. Horain ikusi eta hori argazki, orduan gainez hile luzi ebitzen nuenik. Ura gauz petxua, eh? Hile askorak anik orduan. Ja, oain eba, horrek egin ditu nik, oite irurte egin ditu nik. Oite irurte, horre? Bai. Ja, hona altzinen? Ez. Ez nintzen ona, ez. Lo que pasa es que orduan, claro, orduko futbola orain gandik oso desberdina zen. Eta pixkate juvenietan destakatzen bat zinean, juten zinean Sanseat. Orduan, Sansen destakatzen bat zinean pixkat, irotzen zinean Reala, ez da, orduan entzuko. Orain nambuzte dirurik, eta orduan, ba, Sansen destakatuta irotzen zinean. Nere gara jan, irurogeita mailean, iro ginean Sansetik bost. Lehenbiziko taldea. Ez dut, ikurriñaren egun hartan, polizia izango zen, ba, atotxan, ez? Antza, hori zain, ni hartan zain. Ta? Ez, egia esateko, nahi iruitzen, bueno, iruitzen ez, egia da, hartu zutela, bueno, beak deitu zuten zentralea. Ja. Uri geho jakin dugu, momentu hartan. Eta zentraletik esan zioten, ez erre egiteko, porque bestela montatu gozala kriston iztiluak, ez erre egiteko. Baina, klaro, nik besteak gehatu zian, kanpoan jolazten, da nik erten egin behar nuan. Eta ni pasa behar nuan, ba, polizia zaude zen tartetik. Eta, klaro, ba, hemen. Koskau ideak hemen. Bai, hemen. Pasan izan tartetik, eta ber, ze egingo zuen zai. Mina ez zuten ezer egin, egun hartan itzat. Ez zuten ezer esan, da, zera. Eta ikurriña? Ikurriña kanpor dinan gatu zen. Ja. Gero ez tekizen ekarreko zu. Eta gero bildu zen duten, da, bizi da, bintzat ikurriña, ez? Bai, hemen dago. Bai, hemen dago. Ba, historia guztia, Euskal Telebistak larumaterako prestatu duen saio batean, dokumental batean kontatuko da, atotxako ikurriña ezkutua. Hau xe da ikurriña, oain dela gaur, oain dela hogeita amazazpi urte, atotxan atera zutena, gizon honek pentsatu, eta gero Kortaberriarekin adostu, eta gero Iribarrekin, eta Atletikekoekin, eta gaur duela hogeita amazazpi urte, beste garai batzuk ziren, Bai, polizia kontrolak eta denak pasata, atotxa emozioz bete zuten gaur duela hogeita amazazpi urte. Hori guztia biltzen duen dokumentala, Euskal Telebistan, larumatean ikusi ahal izango dugu. Uranga jauna, eskerrik asko. Txuri. Zemat ikurriña gustatu etxean, gaur egun? Bat, bakarra. Bakarra? Non daukazue? Non daukazue? Gordetar meioan.